Kanpora noien nien edo kanpoko jentio ona datorren nien eta bueno, azaldu bier dotenien zelakoe garen euskaldunek, beti esaten dut euskaldunok dekule batez be olako komunidade sentimendu bat. Eta horren adibide die ba ezakik gure kuadrillak, auzolana, ez dakit dekusen hainbat eta hainbat elkarte. Eta uste dut Euskal Herria Bildun parte izetie be hori dala, komunidade baten parte izetie. Bertan gauz, alkalaz lan eiteko, elkar babesteko, elkar zaintzeko, elkarrekin bide hau eiten joeteko. Horra eiten azni bilkide, eta horra eiten konbite eiten dutzu zuri bebai. Batu zaitez bilkide egin.